Infernu iluna eta hotza da, argigabea. Baina amaitu da. Sorginaldi luze horretatik askatu naiz, da lurreko izaki guztietaz mendekatuko naiz. Haze mina emango dizuen, nik sentitzen nuen abera baino asko handiagoa, noski. 10 urte iragan dira Freezerren aurkako burruka bortitz hartatik. Eta ona orain beste bat datorrela, bat ere itxura bigunakorik ez dakarrena.